Sustrai Kolina. Sustrai horra zure 2 puntuak. Liburu bat idazten hasiko bazina. Izena izanen luke ni eta Kolina. Naizta jendearentzat bera den jakina. Nere baitan dira oso bi gauz desberdina. Bizitza sartzen alda liburu batean. Nerea sartzen balitz neretzat kaltean. Nik liburua utzi nahi dut apartean. Eta gustora bizi aldudan artean. Hemen duzu sustrai, nahi duzu neurri eta doinuan 2 bertsuren osatzeko gaia. Aldaketa hori egin duzunitik, jende gehiago hurbiltzen zaizu. Herriko kontuetatik zenbat duzu ebatxia, baltuzu karrera bat, fin lantzeko antxia. Lehenago nor izan zinen, ote daukazu antzia. Ostatuak behar luke, ameketako etxia. Mendiko bidea dago, sasitarrez irentxia. Ez da erresa izatea, zure herriko hautetxia. Ez da erresa izatea, zure herriko hautetxia. Aurreko hauteskundetan aurkeztu nintzena bravo. Aspaldi honetan nabil, etxiak jota zeharo. Herritar xume bat, baizik nintzen lehenago. Ta bozek jarri ninduten, besteak baino gorago. Baina nazkatu
Gertutan nago, ezin liteke akabo, jende gehiago hurbiltzen zait, baina lagun gutxiago. Jende gehiago hurbiltzen